Villabonako Santiago egoitzan, inbertitutako 1,5 milioi egindako berritzelanak bisitatu dituzte gizarte politikako diputatu den Ander Rodriguezek eta Galderrazkue Villabonako alkateak. Bertako egoiliarrekin ere izan dira eta egoitzaren eguneroko funtzionamendua eta hauen bizipenak bertatik bertara ezagutu dituzte. Villabonako udalak, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz, Santiago egoitzan egindako berritzelanek bertako zerbitzua hobetzea eta zabaltzea izan dute helburu. Lanak 2009 eta 2013 urteen artean egin dira 3 fasetan. Gutxi gorabehera ideia bat egiteko aldundia eta udalaren artean, aldundiak 3 laurden eta udalak laurden bat, 1,500,000 euro inbertitu dira egoitza honetan 5 urte hauetan zehar. Egungo beharrei erantzuten dien egoitza berri bat daukagu orain, argia, koloretsua, araudia betetzen duena, hainbat lobelatan banatuta, 4 eguneko zentroko plaza, egoitza berria, garai berri erantzuteko eta Azken 14 hilabeteetan, obren azken fasea eginda, egoitza araudira egokitza aldera. Zehazki, atzekaldeko fatxadan, logeletan eta bainugeletan egin dira lanak, irisgarritasuna bermatzeko. Gaineratu egin behar dugu, proiektu honen bitartez, 7 plaza gehiago egongo direla egoitzean, beraz guztira 39 pertsonei zerbitzua emateko aukera edukiko dugu. Legealdia bukatu baino lehen, Foru Aldundiak bere gain hartuko duen egoitza honen kudeaketa. Horri buruz, argi izan behar dugu 2 konpromesu hartzen ditugu. Eskualdaketa prozesu honetan, edo prozesu hau burutu eta gero. 2 konpromesu hauek 2 berme dira. Alde batetik, zaintzen kalitatea bermatu egingo dugu, eta baita ere langileen lanbaldintzak bermatu egingo ditugu eskualdaketa honetan. Betakoak jaikan guztuak dago. Bantu kontentu nago, eta bain gehiago, zetik bikotiarek muitu dula gaudena. Oso kontentu nago.